nos sato. No nago, segunda, se ordu, eta, nortzarazu. Ahora, dar jotzailea esnatu gara gero, eh? Txantxetako iruditzen bazaitu ezagutzen ez dudan leku batean eta ezagutzen ez dudan asto baten ondoan esnatzean. Sator ze aktore ona zaren. Oskar zaria merezi duzuta guzti, eh? Baina listo, eh? Zure entzuzpenarekin barra egin dut, txalo egin dizut, baina egun hasiko da, bai? Nondago komuna? Nondago komuna? Galdetzen diazu, Sator? Zure ipurde azpian? Ai, hene. Ai, hene. Ai, aizue, aizue. Torri, torri, mesedez. Satorrek burua galdu du. Baina zer diozu, asto? Bai, goizean, egun honesan, eta etzekien ontzegoen eta nor nintzen erantzun dit. La, zein onda gorain? Hortxe komunean duzu. Kaizo, Sator, polita! Nortzarazu? Nor naizen ni? Zaitut ezagutzen? No. Afrikako tribu bateko azara? Amuna, janda. Ero etxera ekarri nauzue ala, utzi bakean alderrekete alde. Ez jarri horrela, Maite zaitu, maite zaitu, pila. Zena besti polita! Bai, nire ere asko gustatzen zait. Pila patata tortilla. Patata tortilla? Sator, zergatik kantatzen duzu abesti hori? Batzo gauean afaltzeko patata tortilla genuelako eta sobrak aurko saltzeko jango ditudalako. Eta ez alda raroa non zauden eta nor garen ez jakitea eta gozaltzeko tortilla patata tortillaz goratzea. Tira, bueno, Sator! Sator txikiaren, ai, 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 arri txikiaren, be, be, be.
zorionak, zuri zorionak. Kaixo, Polita, zer moduz, ongi? Zenbat eta zenbat argazki bidali izkigu zuen. Bai, zuk bidali duzu, zorionak, bai. Ongi pasa eta gozatu lagunekin. Agur, zuri zorionak, zuri zorionak. Esnatu naiz egun asteko irrikan, bat gauean kirioak dantzan. Jaio zinen eguna iritsi da, ta abestuko dugu deno batera. Zorionak zuri, zorionak beti, zorionak Polita, zorionak beti, zorionak zuri, zorionak Asto txiki, ea asmatzen duzun zein den animalia hau. Korrin, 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 korrin. Txerria! Bai! Nire txanda! Zaldia! Bai! Orain ni! Beia! Bai! Ea, hau ezingo duzu asmatu inola ere! Kaixo! Horieneko! Animali galanta! Eta, ea hau, ea hau! Ze animalia zen hori? Erdia foniko dagoen txerria? Ze txerri eta zer afonia? Oioa! Oioa! Eta oio ez asko dakizunez? Zer izan zen lehen bizi? Oioa edo arrautza? Lehenko arrautza, bestela ezin da oiorik sortu. Eta nork jarri zuen arrautza ez bazegoen oiorik? Arrazoi duzu, orduan oioa. Baina oioa sortzeko... Ez alda behar lehenago arrautza. Aizu, asto txiki. Ez galdetu niri alakorik. Hain tribea bazara, ez aira zuzuk. Zer izan zen lehenengo, oioa ala arrautza? Ez dakit, hori gertatu zenean, ez nengoenan. Eta zer gaitin ahazten hau zu orduan? Egia esan, ez zait bat ere inporta. Niri, arrautza,
tortillan gustatzen zait. Eta gehien, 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 patata tortillan! Thank you.